sarrera ematen, eta uste ni bezain beste esateko daukazuela ibilbide honen hasieratatik zabetelako zuek, orduan zuena da hitza. Bueno, egunon guztioi eta mila esker Leire eta Kaku noski, eta Kutxa Fundazioko arduradun eta kide guztiei. Okrez banago Leire, iaz hortzen duten, eta zuk aurkezpenak egin zenituz, eta ere, badago bilakaera, badago evoluzioa, eta Leire, nik uste dute, ejemplo oso ona dela, ez? Bueno, esan bezala, ez? Eskerrik asko bereziki zuei, Gazteaiko liderrei, zuen proiektuak ezagutzeko aukera paregaba izango dugu gaur, eta benetan askotan esaten da, ez? Zue gazteak etorkizunaren protagonistak izango zaretela. Baina nik uste du ja, hori alde batera utzi behar dugula, ez? Hemen ikusten da, zuek ja pauso hori eman dezuela, eta hemen zaudetela, eta gaur protagonistak zarete Leirek esan duen bezala. Jasangarritasunaren eta gure planetaren eta pertsonen ongizatearen alde dugun konpromisoa erakutsi eta sendotu egin behar dugu. Eta hortarako da hemen izan duzuen programa. Ingurumen departamentuan, denbora daramagu, ez, etorkizuneko eta jasangarriak izan behar duten proiektuak bultzatzen, hainbat proiektu. Denak ekonomia zirkularra, energia transizioa, klima aldaketaren alorrean. Helburua betikoa da, eta zuek ziurnago bat zatozela gurekin, ez? Gipuzkoarentzat etorkizun jasangarri inklusibo eta lehiakor bat bermatzeko. Denak egin behar dira, denak batera, dena dira importantea, bata bestearekin lotuta. Eraldaketa prozesu guzti hau, zuekin egin behar da, hori bai, zuekin egin behar dela, eta ez zuerentzako. Askotan esaten da, guk gazteentzako egiten dugu lan, ez. Hori da zilegia, egin behar da zuekin, eta gaurkoan ere, hortar etorri gara, zuei entzutea. Gazteak, sistema aldaketa bat aldarrikatzen duzue, hainbat eta hainbat aldiz, eta belaunaldi berriak ahalmen eraldatzailea duzue. Hori da zuen, ezaugarri nagusienetako bat, eta hori benetan ez galdu, beine. Gaitasuna, areagotu egin behar dezu, eta hortarako ere hemen egin ditugun ikasketak nik uste dut onak izango direla. Como decía, Gazteeko liderrak, objetivo, formaros en la sostenibilidad y el liderazgo, que ya lo traéis, muchos lo traéis, ¿no? Hemos visto, y el caso de Leire es importante, ha pasado de estar ahí a estar aquí, y ¿dónde terminará? Pues bueno, ese es el camino que tenéis que recorrer todos vosotros con total seguridad, porque sois los que vais a producir el cambio de modelo, ¿no?, de nuestra sociedad, y tanto en lo social como en lo económico, ¿no? Es evidente que la necesidad de incluir las voces de los jóvenes, como se suele decir, se ha vuelto más apremiante que nunca, eta hori egia da. Por eso es imprescindible la transformación de nuestra economía, de nuestra industria, de nuestros hábitos de consumo, pero hay que hacerlo de otra forma muy, muy diferente. Es nuestro deber construir entre todos, como decía, no para vosotros, sino con vosotros, una sociedad mucho más sostenible. La sostenibilidad o la sociedad más justa, más respetuosa con el medio ambiente, más resiliente, más saludable y sobre todo más solidaria. Y desde luego el día de hoy, el día que vamos a compartir hoy, es un buen ejemplo de lo que va a ser. Por tanto, los 4 proyectos que vamos a conocer, que vamos a conocer los que no hemos participado en el proceso, a mí me parecen magníficos. No diré los títulos porque eso ya los presentaréis vosotros, pero solamente las temáticas merecen la pena el estar una mañana compartiéndolo con vosotros. No estamos hablando de los cuidados, espacios públicos para la ciudadanía, el desperdicio alimentario. Hoy tenemos, este fin de semana hemos tenido, para que os hagáis una idea, me salgo un poco del guión, pero me parece importante, el Congreso de las Federaciones de los Bancos de Alimentos de toda España, ¿no? Y la verdad es que las cifras son escalofriantes a veces. Creemos que vivimos una sociedad rica, lo somos, una sociedad avanzada, lo somos, una sociedad solidaria, lo somos, pero tenemos todavía unas capas de pobreza y de vulnerabilidad que son absolutamente intolerables. Por tanto, este proyecto me parece que, junto con los demás, evidentemente, dan el clavo, ¿no? Despilfarro alimentario que desperdiciamos 1/3 de nuestros alimentos, de lo que producimos. Para una reflexión, da para una reflexión. Economía circular, claro que sí, la economía del futuro. La economía del futuro será circular o no será, y eso lo tenéis perfectamente aprendido vosotros, el alquiler de materiales, etcétera. La verdad es que me parece que es una jornada que da en todos los clavos de todo lo que es importante y cómo se transforma nuestra vida diaria, ¿no? Como decíamos, empoderamiento y formación de los jóvenes
y evidentemente lo ponéis en la marca del futuro, ¿no? Un futuro mucho más verde, inclusivo, competitivo para Gipuzkoa, como decía antes. Eta nire aldetik bakarrik entzun, ikasi eta partekatu, benetan, esaten dizuet. Osea que, mila esker. Orain Kakun, zura da hitza. Jose Ignacio ituta dago, baina zuek ikustezue, hasten naiz ja barraka eta beste gauza bada. Así que pazientzia. Bueno, ongi etorriak Kutxa Fundazioaren izenian. Hurbildu zinaten eta elkar ikusi ginen urte hasieran, eta jo, esatezu, hilabete terdi pasata ekin dimensio horretan ja kapazak izan zeate ideatzeko zerbait zehatza, aurkezteko ja proposamen bat mundu aldatzeko, nahi ikaragarria iruditzen zait. Aber ez bakarrik proiektu honen parte hartzen detelako, baina benetan iruditzen zait, ez? Oso denbora gutxin, bueno, kapazak izan zeatela lan hon bat egiteko. Jose Ignaziok esan duen bezala, egungo eredu askok aidia porrot egiten zentzu askotan. Eta nik uste ikastar honek gero esango diguzue, izango du amaiketakorako denboratxo bat, zuekin hitz egiteko, zuek esango diguzue, baina nahi iruditzen zait landu dituzuen gaiengatik ja badaukazuela eta indezuelako baita ere taldeko hausnarketak, badaukazuela ja arazoen kontzepzio holistiko bat, bai? Ikusten dezue arazoak dituztela arista asko. Ez dela zuzenbide bateko arazo bat, baizik eta eragiten dula arlo guztitan, ez da. Beste aldetikan ere nik ikusten naizeatela hortarako behar dela garatu pentsamendu konplexua eta kritikoa, bai? Ez gelditu iritzi batekin, entzun bestei, konpartitu, mediotan ere saiatu medio anitzek esaten dutena aztertzen, ezin iztu hasierakoa eta bati bakarrik. Lo del adoctrinamiento eta oidana ja ez gure garaikoa zean, ez? Jose Ignacio eta hemen dauden gurason garaikoak. Zuekin behar dezue benetan ondo hausnartu eta ikusi nun dauden arazoak. Bueno, bestaldetikan berrikuntza badakigu ez dela genio sortzaile baten gauza izaten. Batzutan bai, genio kongi etorriak izatea, baina normalen ze gertatzen da. Ideia bat sortzen da munduko leku desberdinetan, batzutan gaina garai berean, bai, eta leheno adibidez, espagetik ekartzeko Italia emateu, baina Txinatikan Marco Polok ekarri zituen pasazian hamarkadak. Egun unibertsitateek daude kontaktuan, enpresak daude kontaktuan, eta berrikuntzak ematen dira askar. Bai? Gainea kolaborazioan, gainea talde interdisciplinarrak behar dira berrikuntzak emateko. Begirada desberdinak. Bai? Orduan, zuek nik uste hortan zaudetela. Eta eraldaketa soziala hortikan etorrikoala. Bai, horrela ingo egula frente benetan ditugun arazo potoloi. Asmakizun berri hauek implantatzen dijoazten einen juten da eraldaketa soziala egiten. Batzuk esatu, guk ingo dugu eraldaketa soziala, ez ingo dugu denok. Eta kolaborazioan bestela jai dugu. Bueno, gero ere esan nahi nizuen berrikuntza behar dula ausardia. Ausardia, ez deula lotxa auki behar gure burutazio ero horiek planteatzeko, ze batzutan, okurritzen zaigula bomberada, eta batzuk esaten dugu. Bueno, voy a decir una bomberada, eta aurre iten dugu. Eta beste batzuk isildu iten dira, baina eske askotan ideia ero horietatik etortzen dira ideiak. Beraz, ausardia eta lotxa ez euki. Eta ausardia batipat askotan gehienetan porrote ingo dezue. Hanka sartuko duzue. Eta ez dago beste modurik
aurre iteko. Ikasten da hanka sartzen. Eta hoi denokin dugu. Batik bat gure adinekok sartu dugu hanka behin eta berriro. Venga, bai? Bueno, beraz, ausardia, ideia berriak, talde lana, jorratu dituzuen gaiak, nik uste hau dana baloratzeko guain oso bide lagun onak ditugula. Jose Ignazion taldetikan etorri zaigu Iñaki Puga, beraz, Foru Aldundiko ingurumen sailetikan, ingurumen eta obra hidraulikoen sailetikan, baita ere ezaguna zaizue, etorri zaigu Rita Aldalde Treku, EHUko sinergiak eta topaguneen aritua, eta zuekin lidergo kolaboratiboaren bide laguna izan da persona, eta Josean Hernandez, Inpajabetikan, berarekin harremana aspalditikan daukagu gainea, ekoliderren aurreko zikloan egondakoa, iaz ere parte hartu zuen askotan laguntzen digu proiektuei forma ematen, gure proiektuei bai. Así que eskerrik asko zuei ere etortzeagatik eta etorri dian gurasok eta beste entzulei. Bale, eskerrik asko bioi zuen hitzengatik. Uste ere erantzuten dula pixkat hemen gaudenan zergatia, ez? Eta nik ere gidoietik ateatzen naiz, baina lehengo urten ere pixkat sentimendu hori izan, ez? Eta urten ere taldean elkar banatze genuen, ez? Ze erronken aurren gauden kontzientzia horrekin, ez? Askotan da gazteak etorkizuna eta horrek ere presio bat eta ardura bat ekartzen du, ez? Eta horrek askotan kikiltzen du, eta uste dut hor biok aipatu bezuela, ez? Uste dut saretut elkarrekin joan behar degula denok alineatuak hor, hasi que nik uste dut gaurko saioak emango gula horren pintzelada bat. Eta, bueno, uste dut antxe bertan atera dezakegula argazkitxo bat, bai, hola egoera honen islada bat biltzeko, pre eta post bat indezakegu, nola aldatzen dian gure horbegiak. Baina hori, justu kasu batzuek utzi behar dutenez saioa, egia da ere grabatua geldituko dela, orduan hortikan ikusi dezakezu ondoren ideia guztiak, baina gonbidatzen zaituzte denoi momentutxo baten igotzea eta ateratzen dugu argazkitxoi. Nahi dugu bezala. Bai, nola jarri, pues, bai, jarriko gafilatan. Pasainik. Nire bai, bera. Bueno, primeran. Eskerrik asko denoi. Osongi. Vale. Bueno, pixkat kontestua jarri dugu, ez? Zertara etorri gehan gaur. Eta bai esan beharra da egula, iruditzen zaitela izango dela saio emankor bat, ez? Erronka eta irtenbide posible hauek entzuten, nik uste ikusiko degula ze realitatetatik landu ditugun gauzak eta nondik ikusten dugun gaur egungo realitatea, ez? Kakunek dagoeneko aipatu du, ez? Etorri zaizkigu gonbidatu berezi batzuk, balorazio mai bat edo osatuko digutena, pixkat ere betaurreko ezberdinetatik bakoitzak baloratu dezan, ez? Ekartze ditugun ideia horiek eta ekarpen horiek, nondikan bildu ditzazkegun aurrea begira, ez? Kakunek jada 3 izenak aipatu ditu, eta bera ere ongo da maikide talde hortan. Pixkat,
ikuspegi ekosozial edo inpaktu hortatik baloratuz, orduan nire aldetik ere eskerrak ematea, laboi, Iñaki, Rita, Josean eta Kakun. Eta nola ez, publikoari, gonbidatu bezala zatozten hoi, gainontzekoei, eta aurkezten nahi ez gean gazteeko liderrak ere izango gea publiko, ez? Dakigu denok ze proiektutan gauden sartuta, baina ez dakigu 2 hilabetetako ibilbide honetan noraino iritsi dan talde bakoitza, ez? Azkenen goaz edukiak lantzen gauzakiten, baina ez da momentu bat, zu nuntzo azte, ze bizitu dugu, ez? Orduan, hor ere parte aktibo hartu dezakezue ikusle modun, eta ikusle bezala zaudetenak ere ukiko ez dute parte aktibo bat entzuten zaudeten momentu honetan, ez? Nahi dizuegu eskatu belarriak irikitzeko eta zuen ekarpenak ere jaso nahi ditugula, ez? Hor, aulkitan topatuko zenituzten fitxa batzuk, proiektu bakoitzan izenakin, lehenengo proiektuan izen aldatu gabe dago oraindik, azken momentuko aldaketa horiengatik, baina lehenengo zaintza jartzen duna da besarka proiektuana. Eta hor dauzkazuen ekarpenak, ideiak, zalantzak, hor biltzea gustatuko litzaiguke, gero hor daukagun kutsatxo hori hortan biltzeko eta proiektu bakoitzak eramateko, hor ere ukitzeko beste feedback mota bat. Pixkat Kakunek aurkeztu du mai taldean hildoa, ez? Orduan bakoitzak ikuspegi hortatik ere ukiko dugu valorazio konkretuago bat, ez? Talde lidergo modun edo pertsona bezala lidergoan ze ibilbide eduki dugun, da hor Barritak hasieratik amaierarainoko ibilbide hau ikusten du nontan, kanpotik ikusteak ere beti laguntzen du. Joseanen aldetik bai, ez? Horre hontzan lehenengo momentuan beste kide batzukin proiektu eta ideiak sortu zianen, eta bain 2 hilabete eta gero, ikusteko nun gauden, ez? Berdina Kakunen kasuan esan dut, ez? Pixkat ikuspegi ekosozial hortan, edo inguru giroakiko inpaktu hortan, ez? Kakun datorren alor hortatik, aldizkigu gako oso garrantzitsuak eman, eta gero Iñaki Pugan aldetik ere, ez? Foru Aldundian aldetik eta administrazio politiketatik ere, garrantzitsua da pixkat komentatzen ikusten dut behintzat, aurretik komentatzen saretze hortan batera juteko, ikustea ea, alineatuak goazen dauzkagun erronkekin, ez, gizarte mailan eta orduan pixkat. Hori izango da hildoa. Eta, nola izango da laburki azaltzeko, eukiko ditu saioak 2 atal. Lehenengo atalen eukiko ditugu 4 proiektun aurkezpenak, talde bakoitzak eukiko dituzue 10 minutu aurkezteko, eta gero, pasako diogu hitza pixkat, entzule bezala gauden hoi, galderaren bat baldin badukagu, gomendioren bat, aportazioren bat, horreukiko dugu zuzeneko feedback bat emateko aukera, eta gonbidatzen zaituzte tortara, ze usteet gaudela oso famili giroan, eta jaso dezakegula hortik. Eta gero hoi bukatzeko tartean ingo dugu deskantxu bat, eta bigarren zatian ingo duguna da, maikideak elkartuko gea, eta jongo gea hango gune eroso eta goxe horta. Eta hor izango dugu feedback erronda hori, ez? Bakoitzak beraien betaurrekotatik proiektuak banan-bana gerturatuko gea bertara eta jasoko ditugu, hor dauzkagun iritzi ezberdinak. Eta bitartean gainontzeko, eukiko dugu 11etako goxe bat, hor lasaitzeko, eoteko eta pixkat elikatzeko horrere, digestio egiten juteko. Bale, usteet ez daitela ezer aztutzen, eta pres gaudela hasiera emateko. Zuek prest zaudete? Zaila zuen txanda da. Bale, hasiko gea, bale? Zoriz egin dira, 4 proiektuen aurkezpenak nola tokatu, orduan hasiko gea besarka taldearekin, orduan, gonbidatzen zaituzteet, txalo bero bat ematea, eta eszenatokira igotzen. Zuen txanda, ni zueke bai. Oiek, igual nik endutek. Bai, aktibatu dugu da. Bale? Eta hori hau mate izuet zuei. Vale, perfecto. Ite izuet zerregatxo bat. Kepa, moment. Maia zu nahi mesez. Bale, ongitorri neskak. Eszenatokira. Hemen dauzkagu besarka proiektuko kideak. 3 neskez osatutako taldetxoa da, hemen bi dauzkagu, Nekane falta zaigu. Eta Irene eta Aina dauzkagu gurekin. Eta berai kontatuko digute
zer daukaten eskuartean, baina pixkat sarrera egiteagatik, izenak nik uste asko biltzen du laia, ez? Besarka, zaintzen mundutik, eta bai sarrera bezala egiteko, uste etela hasieratik barrutik ateatzai zuen zerbaitekin zatoztela, zuen erronkak eduki dituzue ibilbiden, denok bezala, eta, baloratzeko dela ere, honea iritsi izana. Orduan, bertze kontatzea guzan. Bale, eskerrik asko. Sarrerakin nik uste ja aurkeztuta gerau dela. Irene eta Ainhoa gea, eta nekane gaur hemen ez da egon, baina hirugarren lanaren erena bere partia da. Eta gure proiektuek, Leirek ondo esan du bezala, zaintzak landu nahi izan ditugu eta zaintzarako tresna bat sortu nahi izan dugu. Sarrera bezala, pixkatu bikatzeko eta ekolider programan barruen. Guk ikuste genuen jasangarritasuna ez askotan ekologia bezala edo parte berde bat bakarrik, baizik gizarte jasangarri baten aldera hon berdula. Eta geuk bizitako esperientzitik esaten duen, ostras, bai uste duen krisi baten aurrean gaudela, eta zaintzak ez dauzkagula prioridade bezala hartuta, ez? Zaintza eta ongizatea, bilek esango du. Orduan, hortik lantzen hasi ginen, eta guk bai kontzientzia hartu dugu eta prozesu honetan zehar lagundu digu asko, baita kontzientzia hartzen zer da zaintza, zer da ongizatea, eta nahi genuen azan, bultzatu hori eta bestei hausnarrarazi, zer dan zaintza ez, eta hortan bultzatzeko tresna bat bilatzen genuen. Hori, helburua pixkatola orokorrean esan da, hori izan eta puntu hortatik hasi ginen lanean. Eta gero esan genuen, ostras, igual gure irudipena bakarrik da, ez, argi daukat zuek eukiko zuela sentsazio hori, zaintzen krisian gaudela, zaintzaren krisian edo ongizate krisi baten gaudela, eta ODS-etatik ere, respaldo hori jaso dugu, ez, esaten genuen, bai berdintasun genero aldetik, ze azkenien zaintzen esparrua badakigu oso genero ikuspegitik ez dagoela batere ekilibratuta, osasun eta ongizatea beharrezkoa dugulako zaintza ala osasuntsu eta ongizate baten egoteko, eta kalitatezko hezkuntza baita ere ulertze dulako zaintza hezkuntzaren partien oso garrantzitsua dela, eta oain ikusiko baita ere hezkuntzak gure proiektu honetan eukidula parte handi bat. Hasi ginen pixkatara katzen, eta ikuste genuen, hor dauzkegun elkarte, eta barkatu hor, ez dela ikusten oso ondo, baina elkarte asko daude zaintzan inguruan, estadistikak eta dituna, lanketak egin dituna, elkartu dira, eta bar, baina alare krisian segitzen dugu, orduan esan dugu, oso ondo, asko dakigu, supuestamente, baina gero ez dugu praktikan jartzen. Orduan esan gendu, nahi dugu zerbait praktikoa eta erabilgarria egin, ez? Teoriatik praktikara, hori da. Gero teoria asko irakurri ditugu, ekofeminismoarekin oso bat egiten dugu alde honetatik, eta gero, esan gendu, pixkat hau akotatu behar dugu, ez? Hasiko era emakumeen gana zuzentzen, hasiko era hirugarren adinekoan gana zuzentzen, gazteen gana, eta hor bai ikusten genuen gazteak gure helburuetako bat bezala. Eta hori, pixkat, ja hor gehiago zehazten joan ginen pixkanaka. Eta bestaldetik, ja praktikoago eta pixkat aterrizatzen hasteko, jokuak, jolasak, ipuinak bai ikusi genitun, herramienta oso erabilgarri bezala. Azkenien emate digulako ikastoletan eta txiki-txikitatik lantzeko aukera bat, ez du esan nahi horrek helduago dan jendea aparte duzen degula, baina bai txikitatik nolabait hori lantzen hasteko aukera bat eta hor bentaja handi bat gendukela, ikastetxeetatik eta beraz familietatik lantzeko aukera bat emate eguna, eta hor bai ikusi genuen bide argi bat, ez? Aste bali bai ikastetxeetatik familietara saltatuko du, eta familietan askoz pertsona gehiagoren gana heltzeko modu bat izan daiteke, jolasa oso naturalki sartuta dakeulako ikastetxeetan. Eta ezagune da, gai tematika ezberdinen ingurun lanketak egiteko, jolasak oso erabilgarria dira, ez bakarrik ludiko alderditik, baizik azkenean formatzen geralako jolasten ari bitartean. Eta hor pare bat adibide, jarri ditugu adibide bezala. Eta orduan gure erronka, azkenean zen jendeari hausnarraraztea, modu ludiko baten eta tresna bat ematea hortarako. Gure ikuspegia etorkizunera behira, plazo luzera, esaten genuen, nahi dugu, izan erreferente, batematek zaintzan inguruan landu nahi balma dauz zerbait, esateko, ostras, jun daiteko ona eta bilatu ditzaket erraminta batzuk. Edo behaiek esango didate behintzat nola bideratu, ez? Askotan zaintza esaten dugu, baina zer da zaintza, ez dakigu nondik ataka eta ez dakigu nola bilatu laguntza hortarako, ez? Bada, hortarako plataforma bat edo sortu nahi du, mugimendu bat sortu nahi dugu. Baina pixkat aterriza hori ez, lehen esan deten bezala, esan genuen, lehenengo pauso bezala, sortu dugu tresna bat. Tresna bat dana jolas bat,
lehen esan bezala, ikastetxeetatik eta heldu ahal izateko ondo aurrengana eta hortik familietara ere bai. Eta oso moldakorra izan daitekena, eta oso erreza pertsona guztientzako eta irisgarria. Orduan, pixkantaka jungea aterrizatzen, eta azkenean jolas ipuin batekin hastea da gure helburua, gerora begira, mugimendu handiagoa sortzeko. Eta, hau da, ze handia ez. Hau da gure taldea, Nekane, Iren eta Hirurok, eta gustauzu daiguna asko da, elkartu ginen Hiruroko inorrek ez du egiten zaintzan alorrean gaur egun lana, Nekane da diseinatzailea eta diseinatzailea grafiko, marketing inguruan lana egiten du. Irenek esperientzia asko dauka ekintzailetzan, eta hortik, gure erronkak aurre egiteko baliabide handi bada, eta ni proiektu kudeatzen ibiltzen naiz normalean, esan gendu, bastante ondo enkajatze du rol ezberdinak, eta ez dugu zaintzaren alorrean lan egin inoiz, baina bai da afrontatu nahi dugun gai bat. Orduan, gustatu zitzaigun hasieratik planteamentua. Oain arte Ainoak indu pixkat kokapena, testu ingurua, nondik hasi ginen lanketa hau egiten, eta oain joango gara ja pixkat proiektua ezagutzera, ez? Besarka negozio eredua irabazi asmorik gabeko proiektua da, ez gara honekin aberatsak egin nahi, baizik eta nahi dugu hau zabaldu gizartera eta pixkat nolabait demokratizatu zaintzen inguruko hausnarketa hau gizarte mailan. Eta horregatik, pixkat dana planteatu dugu kostu baxuekin edo mantentze kostu baxu aukiko du, eta horregatik horrekin lotuta bai prezioa simbolikoa izango da. Gero ikusko gu pixkat ze aurre ikuspen edo aurre kontu indogun, pixkat hau da gure markoa. Eta gero, finantzazioa behar dugu, hau martxan jartzeko, bakigu. Orduen, oraindik aztertzen nahi gara diru sarrera posibleak, edo nondik lortu dezakegun diru hori, aukera desberdinak daude, adibidez diru laguntzak, administrazio publikoek eman ditzazketen diru laguntzak, crowdfunding plataformak, edo guk jarritako baliabide propioak, aztertzen nahi gara momentu honetan, ez? Eta esan dugunez, hau nahi dugu gizartera zabaldu, beti proiektukin hasi behar gara, pixka target batekin, noa jo, zein izango da gure erabiltzaile, lehenengo erabiltzailea, edo kontrastea ingogun erabiltzaile hori, ez. Orduen, ikastetxeekin jolas bat denez, ikastetxeekin lantzea ikusten gendun aukera ona, eta orduen zehaztu dugu DBH-ko irakasleak, hau da, gutxi gora bera, intartea 12-tik 16-irako nerabeak, ez. Bale. Eta, oain arte itzein dugu jolasaz, nola da jolasa, eta, hau litzateke gure euskarri fisikoa eta euskarri digitala. Jolas bat izango da, besarka kutxa handi hortan sartuko genuke, karta edo jolas bat, ez? Karta bakoitzak kolore bat dauka, o karta multzo bakoitzak kolore bat dauka, bai horiak eta txuriak lirateke pixkat hausnarketarako edo barne hausnarketa izango litzateke horiak, eta besarkatu jartzeguna txuriak die pixkat harremanetarako harremanen inguruan hausnartzeko. Hau dana zaintzen alorrean, ez? Eta gero, moreak die emakume referenteak, eta honekin moreakin erlazionatuta dago liburuxka. Liburuzkan jaso ditugu emakume referente, 14 emakume referente, guretzako lanketa honetan pixkat inspiratu gaitu zenak, edo ikusten ditugunak referente izan daitezkera. Horien artean, adibidez, Jaio Herrero, nahiko asko gustatu zitzaigula ikusi gendunean, eta euki gendunean aukera bere hitzaldia entzuteko. Beste asko daude. Eta gero, sukaldatu, zaintzen inguruan bai, pixkat elikadura, zaintza, eta ez bakarrik norbanakoa, baizik eta taldekoa, edo gure ingurukoen zaintza. Eta orduen sukaldatun, jarri ditugu rezeta batzuk, edo, sukaldatzean inguruan bai hausnartzeko edo lantzeko. Eta gero, hau da euskarri fisikoa, euskarri digitala bai, importantea zala ondorioztatu gendun, azkenien euskarri fisikoa ondo dago, gero beti mobiakin gaude, informazioa bilatzen dugu, orduen, pixkat euskarri fisikoa edo webgune bat nunbait jasoko dugu, eta euskarri digital hortan barkatu, galdera erantzunak egongo die, eguneaketak, berriak, eta pixkat erreferentzialtasun puntu hori lantzeko, eta galdera edo zalantza bat eukitzen dugunean, nola jo eukitzeko. Eta gero euskarri fisikoa, ja aipatu duguna, jolas eta ipuin formatua, ipuin hortan erreferenteak egongo lirateke, gizarteko talde desberdinentzat, nerabetan zentratua hasiera baten, eta zaintzen esparruko gai desberdinen guztiak azaleratuko edo hausnarraraziko gaituztenak.
Bale, hau kronograma bat indoguela pixkat zirriborroan bada ere, baina pixkat kokatzeko proiektua eta aurrekontua. Prozesu hoi, epe motzeko prozesua da, aurtengo maiatzetik eta abendura bitartean, nola aurrera emango gu proiektua, ez? 3 bilera ongo die, lantaldearen hasierako bilera hasi garaia, baina, bueno, pixkat ja lanketarekin hasteko, eta jarraipen bilera eta itxiera bilera. Eta bitartean 2 lanketa potente edo, ez? Alde batetik iragileekin bilerak, lehen aipatu ditugunak, baina beste batzuke bai, eta informazio datuen bilketa. Eta gero, beste lanketa importante bat izango da, euskarri fisikoaren lanketa eta euskarri digitalaren lanketa. Eta hoi bia prototipoen aurkezpena. Eta bukaerako lanketa litzateke besarkaren aurkezpen ofiziala edo. Aurrekontua, bueno, ez da guztiz ikusten, baina hain dugu galdetu gure inguruan zenbat lirateke, aurrekostu dugu bai kostu horiek handiagoak izan daitezkela, baina, bueno, pixkat ideia bat egiteko, hola, isladatu dugu aurrekontua. Eta, oaina goiko taula hortan, epe motzeko planifikazioa bazan, hau da pixkat diseinu garapen osoa, ez, proiektuan. Hasieran edukia diseinatu, grafikoki bai diseinatu 2 euskarri motak, validatu proiektua prototipoa, fabrikatu, prototipoa testeatuta gero moldaketak egin, eta ja jolasa zabaldu, eta ja pixkat bere ibilbide naturala egin, ez? Bale, eta hoia bukatzeko, argi dugu zaintzen inguruan eta hausnartzeko eta prozesu hontan ezin dugula gu hirurak bakarrik egin, sare lana behar dugula, eragileekin beste lankidetza behar dugula, orduen identifikatu ditugu lehenengo momentu baten eragile batzuk, jolasen diseinuan jakitun edo esperientzia daukatenak, adibidez Txatxilipurdi elkartea eta Itziki, horrek die horretik aipatu ditugun jolasen egileak edo. Hezkuntza formalaren inguruan berritzeguneak, ikastolen elkarteak, Kristau Eskola, Guraso elkarteak eta bar. Erakundeekin o administrazio publikoekin kolaborazioak, kasu honetan jarri ditugu Aldundiko berdintasun saila eta udaletako berdintasun saila, izan daitezke beste alorretakoak bai. Zaintzaren inguruan lan egiten duten eragile edo elkarteak, Sorgin Lore, Bilgune Feminista eta bar. Eta hemen aipatu ditugu batzuk, baina, bueno, animatzen zaituztegu, esan bezala ezin dugula bakarrik egin, lankidetza behar dugula, eta elkarlana bai, orduen, bat nahi bazaitezte proiektu ontara, ateak irekita daudela, eta zuen ekarpenak ongietarriak izango dela. Eta, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko neskak. Igual, gelditu momentutxo baten hemen, ez dakit publikotik norbaitek galderarik, iruzkinik, proposamenik, gomendiorik daukan, zerbait esateko, zerbait agian ulertu ez dana, epaimaikideak edo valorazio mailekoak utziko ditugu albo baten, gero egongo gelako lasaiago. Uste dena oso ondo azaldu dezuelaz, primeran. Bueno, nik uste, hor, galdera bat. Txai, ni daukat, segundu bat. Eske nola grabatua da hon? Mierda. Oain, ez dakit zerra iman diatzen. Diseinurako edukiak lantzeko Txitxilipurdi eta Iztik, Itziki. Eta hezkuntzatik norbait ere, gero implementatu behar baldin bada eskoletan. Bai, hezkuntza eremuan oraindik ez dugu ikastetxe batekin hitz egin, orduen zehaztu ditugunak die elkarte ikastetxe asko biltzen dituzten elkarteak, guraso elkarteak alde batetik, baina gero ikastolen elkarteak, hor ikastola guztien kontaktuak edo harremanak lortu ditzazkegulako eta berritzeguneak horre bai harreman zuzena daukatelako eskola publikoekin. Bale. Nik ere elkarbanatzeagatik ere bururatzen zaitela hezkuntza barruan, ikastetxe barrutan ni pixkati bilbide hortatik natorrenez, jantoki eremuak eta hor proiektu ezberdinak daudela, orduan horrela igual harakatu dezakezuela, ze bai dia espazioak ere ez eta gehiago nahi dianak sustatu, pedagogikoki, orduan
igual euki dezakela bidea. Ba, eskerrik asko, uste oso garbi ikusten dela barrutik ateatzeian proiektuak, ba, zentzua duela, orduan, mi esker neskak, txalo bero bat. Vale, ba, bigarren taldera ingo dugu salto. Prestote daude? Bai, oso presto. Vale, ba, gerturatzen dijoazen bitartean, Aparkelekua proiektu aurkeztuko digute kide hauek, Garazi, Delmo, Nere, Jimena Andoni, eta ez zaigu inor falta, ez da? Ez, dena gaude. Vale, ba, bueno, pixkat aurreratu degule, no? Baina hauen proiektuan gaia pixkat dator hirigintza edo lurralde antolamenduan ingurutik, ez? Eta nik uste elkartu dela talde bat, ikusten edo elkarbanatzen oso garbi nun dauden hemengo erronkak, ez? Eta zenbat gauza egin daitezken honen barrun orduan bazuena deita. Bueno, Barkatu. egunon, Leirek esan duen bezala, gu Telmo, Garazi, Andoni, Jimena eta Nere gera. Eta elkartu ginen geneukalako kezka handia hirigintzaren inguruan, eta orain hiriaren inguruan dagoen egoerarekin, batez ere gaudelako gu baita ere emantzipazio adinean, eta orduan kezkatzen gaitu komunitate falta eta hiriaren egoera generalean. Orduan elkartu ginen eta testu inguru hau kontuan izan da, iritsi ginen galdera batetara non geratu dira hiritarrak eta zer egin dezakegu guk. Eta orduan hasi ginen behiratzen hainbat proiektu internazional planteatzen zutenak hiriaren zerbitzuak, espazioaren erabilera, eta orduan bururatu zitzaigun Parking Day dela iniziatiba internazional bat Donostira ekartzea. Alde batetik, hirigintza begira, gu ikusten dugu gentrifikazioa eta turistifikazioa eman dela Donostian. Argi dago, turismoa asko igo dela, hor dakagu grafiko bat, eta hor hasieran ikustea, 2023an dagoela inoiz baino turista gehiago. Eta azkenean interes ekonomikoak jarri dira hiritarren ongizatearen aurretik, eta ez dira auzoak auzoen antolakuntzak eraldatu egin dira, eta hiritarrentzako espazio publikoak ez dira egiten, edo ez dira kontuan hartzen. Orduan, hemen ikustegu, argazkiak ez dira hobenak, baina azkenean guk ikustegu plazetan ez dira bankuak ikusten. Bakarrik ikusten dira terrazak eta ikusten dira jatetxeak, baina benetan espazio publikoak ez daude. Denak dira espazio pribatuak eta kontsumora bidera dutak. Eta horretaz aparte, mugikortasunari dagokionez, baita kotxekrazia deitu egun zerbait gertatu da. Azkenean denak kotxe pribatua erabiltzera bideratuta dago, azkenean karreterak eta parkelekuak kristoneko espazioa dakate espazio publikoan, eta hiritarrak non geratzen dira. Ez dakate azkenean gonbidatu bezala geratzen dira. Arazoekin jarraituz, bizikidetza gero eta zailagoa egiten ari da Donostin. Gainera Donostia adibide oso bat da. Ailokairuak gero eta ez dakiten txatzen manu zen, ailokairuak gero eta garestiagoak dira. Eta horrekin batera hori dela izeberraren goiko partea. Izeberra azpian dago gero eta espazio publiko pribazitatuagoak da zenez, bizikidetza eta komunitatea eta sustatzea gero eta erronka eta zailagoa da. Gainera, biztanleria, biztanle pasiboa bilakatzen ari da. Jarraitu mesedez, nire? Bale. Horrekin danarekin, mugikortasunaren arazorekin eta kotxekraziarekin, larrialdi klimatikoari hemen garrantzi handiko pauso bat eman nahi dugu. Zen eta gaur helburua auto pribatuaren erabilera murriztea da. Segatik,
zenbat eta auto pribatu eta zenbat eta hormigoi gehiago egon hiri batean, orduan eta aire kalitatea, soinu zarata eta soinu kalitate gitxiago gongo da, eta arazori guretzat garrantzitsuena, espazio berdeak gero eta gitxiago eta biodibertsitatea gero eta gitxiago izango da. Orduan, geure asmoa, geure helburua espazio publikoa berreskuratzea da hiritarrentzat. Nola, espazio publikoaren erabilaren debatea mahai gainera ateratzen. Nola, gero aurkeztuko dugun mugimenduarekin. Zetarako hiritarrak hirigintza jasangarri baten parte izateko. Arazo, hau ez da berria. Jadanik estatu batuetan ja honen inguruko hausnarketa egiten ari ziren, edo hausnarketa antzeko batera iritsi dira 2005an. Gure helburuak badakigu oso nahiko handia direla, azken finean espazio publikoaren eztabaida hori sustatzea eta ez delako erresa, baina bai hasi nahi dugula, hasierako urrats batekin edo gutxienez egun batekin, ez? Konflikto hori edo gatazka hori bisibilizatzeko herrian bertan. Hau berdina egin zuten estatu batuetan 2005an, San Franciscon, azken finean kotxeetarako pentsatu dauden espazioak parke bilakatzea. Nola, azken finean aparkatzen dugun leku horretan, belar bat jarri eta hor egun bat, eta egun horretan gutxienez espazio publiko hori gizarteratzea edo gizarteak berreskuratzea. Eta gure intentzioa hori Donostien egitea da. Batez ere, eztabaida hori publikoan jartzeko, eta baita ere herritarrak indartzeko, eta baita ere modu aktibo batean ikusteko bereiek ere badirela sortzaile, espazio publiko horren sortzaile. Orduan, Donostin hori nahiko genuke, irailaren 15ean, azken finean mundu mailan horrela egiten baita, egun hori hainbat eskutan egiten da, Bartzelonan egidez gure gertukoena izan daitekena, baina beste leku batzutan ere, eta izango litzake hainbat lekutan Donostian zehar jartzea horrelako postuak edo hori noski harremana eginez herritarrekin eta eragileekin, orduan deia zabalik dago nahi duenak, eta hor baita ere lotzea hori bertako beharrekin. Eta kasu praktiko batera joanez. Adibidez, Egiako auzoan ez dago espazio publiko bat aurre jolasteko. O espazio publiko egokirik aurre jolasteko ez dakit, o beste edozein arazo. Orduan gutxienez, egun horretan jartzea espazio publiko bat jolasteko eta horrekin baita ere kontzientziazio horrekin hasteko. Gero hori, handitu egin daitekelako, baina ja praktika bat eta bizipen bat badago espazio publiko hori sortze horretan. Ordan hemen adibidez daude hainbat inspirazio. Eta bukatzeko esplikatuko izuegu, pixkat hasierako ideiatikan eman ditugun aurrera pausoak edo pixkat bidea zein izan den. Lehenengo pausoa izan zen Bartzelonako parkindei antolatzen duten pertsonekin edo batza, pixkat ulertzeko zindan gure papera, parte baten nahi dugu Donostiko eragileek pixkat baiek erabakitza zer nahi duten sortu, baina gure papera ere argi gehatzea, guk zein behar dugun, eta orduan baiekin hitzeita oso lagungarria izan zen, eta baien gonbendio eta esperientzatikan kontaktatuko genuen Kalapierekin, oso eskertuak Kalapie elkartean laguntzarekin, eta baiek oso bide lagun izan dira, eta azkenen baiek ez da igual adibidez Bartzelonako hiri batean eredu bezala ukitza, edo Donostiko erakunde bat, balor igualak konpartitzen dugunekin, pixkat hemengo situazioa hobeto ezagutzen duen elkarte batekin, pixkat bidea hau banatzea, eta, euki genune baita Planeta Maiketako elkartearekin, pixkat topagune bat, bertan ere esplikatu genuen gure proiektua zintzen, pixkat ahotsa edo zabaltzeko eta ideiak zabaltzeko. Orduan handikan hasi ginen Donostiko eragile desberdinak identifikatzen saiatzen, eta behaiei kontaktuan jartzen saiatzen, eta ja badazkagu eragile batzuk, prest daudela parkindei egunen parte hartzeko. Eta erronka zaiena, udaletxeakin pixkat harremanak sortzea edo,
Eta, bueno, euki dugu kontaktua mugikortasun departamentuarekin, deusekin ere euki dugu kontaktua, eta pixka, bueno, erronka horri aurre egiten saiatzen, eta aukeretako bat da mugikortasun astearen programaren barruan gure proiektua ausartu izatea, eta hortxe gaude esperoan. Eta bestela, beste aukera izango zen, espazio publikoaren eskaera egin, aparkaleku batzu reserbatu edo, eta bertan egin iniziatiba. Orduan ja azkeneko pauso, gaude pixkat esperoan, udaletxaren esperoan, asegurantzak ere badaukagu fitxatuta kooperatiba bat, dana ofizialtasun orden barrun edo egiteko, eta azkenen komunikazio plana, saltua emateko neko prest gaude, ze manifestua jain dadakau, kriptikoa ere indadakau, eta guain gaude pixkat puntu hortan. Eta, listo. Bale, eskerrik asko ekipo. Norbaitek berriz, botatzen dugu pelota. Proposamenik, galderarik edo zerbait. Zuek ere oso garbi dena. Bale, eskerrik asko. Eta beste txalo bero bat. Nik uste ere, garbi ikusten dela ez, zenbat gauza txikik inpaktu handi bat ekarri dezaketen ez, orduan, beste inspirazio iturri bat. Bale, bi proiektu aurkeztu dizkigute dagoeneko, ez dakit 5 minutuko deskantxu bat behar dugun, hurrengoak zatozten entzako maltxana jazuen, jaia ordu bete goaz eserita ere, ondo gaude, zer dio herriak? Aurrea? Bale. Venga, hurrengo proiektuakin sartuko gea. Onbiatzen ditugu Transformer Fest proiektuko kideak etortzera. Ja aurrez aipatu bezala, elikaurari lotutako erronka baten aurreko erantzun posible batekin zatozte. Eta uste talde bezala, izan diala talde bat, hasieratik oso garbi zeukatenak zertara jo nahi zuen, baina oso garbi, eta jarraitu dutela bideo hori zuzenean orduan zein den zuen bilabeteko evoluzio hau. Bueno, kaixo, gu Transformers Fest proiektuko kidea gea, Xabat, Maili, Itziar, Mikel eta Maia, eta beste bi falta dira, ze 7 gea guztira, direla Suiana eta Sara, ezin izan direla etorri. Eta bueno, hori, gure proiektua elikadura xauketaren ekiditearekin sortua, asmoarekin sortua dago. Orduan, zertan oinarritu gea? Hori, elikaduran xauketa ekiditze horretan, datuak analizatzen hasi ginela, ikusi genuen kolektibo, kolektibo sozialean horrek areagotzen zuela, pobreziak edo kolektibo zaurgarriek areagotzen zutela xauketa hori, eta orduan Agenda 2030-ekin batera helburu horiek sustatu nahi dira, pobreziaren amaiera eta goserik ez egotea, dena elkarbanatzen da elikagaiaren xauketarekin, eta hori izan da gure oinarria. Azkenen garapen jasangarritako bi helburu nagusi landu nahi diteu, batetikan pobrezian gaia eta bestetikan elika edo gosean gaia. Eta mundu mailako datu batzuk aipatzearren, pobreziai dagokionez COVID-an garaian ehuneko bateko egoera ondala mundu mailan, eta 2022 bertan muturreko pobreziare beste 75 milioi bat pertsona gehitu dira. Eta bestetikan goseai dagokionez naiz eta hemen igual ez deun eguneroko norren beste ikusten mundu mailan 10 pertsonetatik batek gosea pasatzeu, eta 3tik batek ez daukate
akzesoa elikagai egoki horietara. Eta pixkat helburu, datu hauetatik abiatuta, galdetzi eta guk zenbat xautze dugu gure etxetan eta nondik handatozte xautze iteun elikagai horiek ze ezaugarri auskate. Hartu dugu elikan ikerketa bat 2022 nintzutena eta ikuste zen lehen, Jose Ignaziok esan du bezala, gutxi gora bera erena dela, 124 eta 34 artekoa baita, eta elikagai horiek nagusiki dira ogia, fruitu eta barazkiak, baita ere 128 sukaldatua, eta askotan izaten dira platerreko ondarrak edo ozkailun hor uzten diteunak, eta azkeneako txartu iten dianak. Eta datu esangarri bezala, urteko pertsonako 63,5 kilo elikagai galtzen dira. Proiekturi forma ematen hasteko, nahi dugu prototipo bat egin Donostin, datorren hilean. Funtsa berez izango da, xahutzera dihoazten elikagai horiek hartzea, sukaldatzea, eta horrekin herri baskari dotore bat antolatzea. Egun osoko egitaragoan batekin. Non eta noiz, Donostiko Aldizarrean izango da, eta gainaren 25ean, San Juaneko asteburuan. Eta nori zuzenduta dagoen hau? Alde batetik, antolakuntzan Aldezarreko jatetxe eta dendekin kontatuko dugu. Batez ere, elikagaiak lortzeko. Bestetik, elkarte gastronomikoak dazkagu, elikagai horiek biltegiratzeko. Eta azkenik, beste eragile sozialekin kontaktuan gaude, dinamika guzti horren parte izateko, antolakuntzan, elikagai bilketan, eta bar. Eta noski, egunean bertan, edonor dago gonbiatuta, dinamikaren parte izateko. Eta prototipo honen helburuak dira honakoak. Lehenik eta behin, xautu behar dien elikagai horiei irtenbide bat ematea. Lehenik eta behin puntu horiek finkatzea, xautzen diren puntuak identifikatzea, eta gero irtenbidea ematea. Hasieran komentatu dugun bezala, nahi dugu pertsona xaurgarriak izatea dinamikaren parte. Alde batetik onuradunak, egunean bertan sukaldatuko denarekin, baina ekintza guztien parte nahi dugu izan daitezena nahi dugu, bai antolakuntzan, bai sukaldatzean, eta bai egunean bertan antolatuko diren dinamika guztietan. Segio. Eragile eta norbanakoen arteko saretzea lortu nahi dugu Aldezarrean. Azkenean, hau izango da dinamika puntual bat, baina identifikatzen badugu toki bat non elikagaiak xautzen diren eta toki bat non elikagai horiek behar diren, link hori sortzea dugu helburu. Eta azkenik, elikagai xauketaren inguruko kontzientzia piztea nahi dugu. Xabate komentatu ditu datuak, azkenean etxeetan urtero 63 kilo xautzen dira, orduan hori ekiditeko kontzientzia piztu nahi dugu. Eta Transformer Fest konkretuaren helburuak bi diala esatea dakau, ez? Batetik, eta usteet epe luzera begira garrantzia handien aukiko duna izango dela gida bat sortzea, guk sortuko dugun proiektu pilotu hau errepikagarria izan dadin, errepikagarria da, eta orduan errepikagarritasun hori emateko, ez dakit eskuliburu formatuan, triptiko formatuan edo, beste herrietan, beste espazio batzutan olako ekintzak antolatu nahi badia, pixkat pausoak jakin ditzaten, ez? Nundik hasi, nora jo, zenekin harreman du. Eta aldi berean, ez, identifikatu ditugun puntu horiekin, Mikelek esan duna, ez, link hori sortzea xautzen dian espazioekin eta behar dian espazioekin. Datuak egia da etxeetan dala daturik altuena eta guk etxeetan zuzenean ezin degula eragin, ez? Baina, batetik kontzientzia piztuta eta bestetik espazio publikotan edo jatetxeetan edo dendetan elikagaiak xautzen badia, askotan igual itxusiak dialako bakarrik, hoiei irtenbide bat ematea eta irtenbide hori ez izatea puntuala, baizik eta jasangarri izatea denboran zehar, ez? Orduan gure egitekoak, pixkat hauek dira, denan helburua izango da, protokolo edo gida hori eratzea, esan dugun bezala errepikagarria izan dadin eta erreferenteak uzteko,
Baina horren aurretik, eguneko egitaraua definitzea da gure helburutako bat, baimenak eta material logistikoa, udaletxeekin harremanetan nahi gea, baina, hori espero dugu lortuko deula. Elikagaien bilketa, kudeaketa eta prestaketa, hortarako ere, ez dago aipatu, baina, jende diferenteakin harremantzen nahi gea, eta gure helburua bada, sukaldari profesional bat etortzea egunean bertarako. Gizarte eta gazte eragileak inplikatzea zuzenean, beraien parte hartzearekin bai, baino beraien lanarekin edo eskulanarekin bai. Voluntarioak antolatzea, gonbidatuta zaudete voluntarioak izateko, eta komunikazioak kudeatzea, uste deulako informazioa hau zenbat eta toki gehiota iritsi edo zenbat eta sare eta norbanako gehiago ikutu, urrutiago iritsiko gehala proiektuakin. Bale, eta pixka bat kontatu nahi genuen, igual ikastorei beira eta proiektuei beira, ze erronka eta ze zailtasun izaten egean bide honetan, ez? Leirek esan duen bezala oso definituta euki genuen hasieratikan proiektua zeintzan, segitun jarri ginen eragile ezberdinekin kontaktuan, eta lanean, ez? Eta, bazkenian ikusian bezala, bi taldekide falta ditugu, zailtasun bat izan da, talde lana ez gata ezkai beira, baizik eta denborei beira. Biltzeko, azkenin bakoitza Euskadiko punta baten bizi iaia, lanen gaude, eta karo, azkenin da gure lanetik apartin berreko gauza bat, ez? Eta baita horrek zaildu digu laguntza egoki bat jasotzea eragile profesionaletatikan. Jarri gain bat eragile ezberdinekin lanen, eta karo, azkenin beraien jornada laboraletik kanpo ez zintzuten, umeek zituztelako edo gurekin bildu, eta gure askotan online, atxegaldeko zazpitan albezela batzutan kotxetik, eta hola biltzen egon geha, pixka bat jarraipena emateko, ez? Eta, baina bidi hartzen hasi ginenean, eragile ezberdinekin kontaktatzen aitu geha, eragile sozialekin, ze, nahiz da bazkaria doakoa izango dan, aportazio voluntario bat itea pentsatu genuen, hori elkarti bati emateko, eta bere ibilbidea jarraitu alizateko dire honekin, ez? Gero bestalde, dendak, supermerkatuak, azokatako ekoizle batzukin ebe jarri kontaktun, batzuk ez digute erantzuten, beste esaten dute ez dutela ezer xautzen, eta beste batzuk, inkluso erantzun txarren bat jaso dugu, ez? Orduan, hori ere hor dagola, eta, lehen hoxa batek aipatzen zuen estudio hortan biltzen da, jendeak askotan pentsatzen duna baino gehiago botatzen dula, ez? Eta pixka bat gure sentsazio hori da. Benetan ez dugula sinisten larun bat guerdio baten jendek ez zeukitzea denda baten ezer, ez, emateko. Baina, jarraitzen dugu, desesperatu gabe lanen, ez? Eta gero, pixka bat zailtasun nagusitako bat bai da, elikagaien kudeak eta hori, ez? Jasotzea nola antolatu, garraioa baldintza higieniko-sanitariokin nola inberden, biltegiratze hori azkenin eragile bolondresen bidez eta inberdugu, eta hori gai da izaten pixka bat, gereiak sobran euki ditugu, eta bestela ondo jundan, esango genuke. Eta, bazkenin noixe, bukatzeko gogorarazi intentzioa dela ekainako 25ean espatzea baimenak eta lortzen baldin baditugu, Aldezarreko Kamingaitxo plazan, eta dena gombiatu zaudetela, bolondrez lanetan, baina baita ere bazkarira eta egingo dugun festa giro hortara ere. Mila esker. Denoi, norbaitek alderarik, edo zerbait elkar banatzeko? Zergatik egun horretan, galdetzen duen Andoni? Sin más. Hasiera baten pentsatu genuen iraian itea elikagai xauketan astea ematean dako mundu mailan eta horrekin bat iteko. Baina azkenen beste proiektu batekin batea hitzetatik ekintzaran barrun da hone atal bat da eta erabaki izan egokina udara baino lehenitea. Eta orduan datuk aztertuz batetik pentsatu genuen igandea izatea egokina izan daitekela bilketa iteko, larun baten aurre ikustealako ostiralen edo larun baten itea janari bilketa eta orduan alik eta azkarren aprobetxatzeko. Eta bestetik, justo San Juan 23 festa dela, 24
igual jende asko ez da parte hartzeko nahiakin igual festa giro hortan daulako, baina 25 ez genuen inongo arazoik ikusten alde hortatik, taldeki deire ondo etortze zitzaigun, da aurrea gutera daki da, horrekin. Beste galderaik. Eske, grabatzen nahi danez ondo entzuteko. Esan dezu igual prezio simboliko bat jarriko zenuketela dirua biltzeko eta igual erakunde bat emateko, baina atzetik daun lan dana nolabait ekonomikoki jasangarria izateko plantea duzu zerbait. Ze bestela zuek aizate lanien eta esan dezu bezala ez oso lan eta gero eta nola sustengatzea hori. Alde hortatik ez dugu gestioekin gu aiga lanen ontan siniste deulako, momentu batzutan bai izan da, igual bilera batzutan geuden pixkat urduri bezala, aurreikuspenak, igual asteztea zenbat pertsona egiten gonbidatu eta igual eginan pentsatzen nahiko zenbaki altutan, oain, 100-200 ingurun daukau burun, osa janaria kalkulatzeko ere bai, eta bilera batzutan esate genuen, hemen gu aigean nahi deulako eta honek ezin du sufrimendu bat izan, eta orduan horrengatire bai ez darri genuen kopuru hoi 100 pertsonako bazkari antolatzeana, eta guztua gaude eta horrengatik aigea egiten, eta puntu hoi daukau zaintzeko bezala gure burua. Eta helburua dela baita udaletxea implikatzea, plan logistikoki materiala eta hori dana. Bai, esate bai gute, ba. Beste galdera bat. Barkatu, Ainoak esan duenaren arira, helburua ere da, hau da lehenengoko prototipoa eta digara JFO honekin, baina helburua da hori, gida bat sortzea eta beti izango da bolondrez lana, baina espero dugu lehenengoko prototipoan 100 ordu sartu baldin baitugu, bigarrena 50 izatea eta gutxitzen jutea eta hori, eta gida hori depuratzen jutea eta gero dana izatea automatizatuagoa, baina funtsan lan voluntario izango da. Ni bai ikustet igual izen hartze balen baduzu eta esatezuke tal eta izen badakeu eta entidade daga, igual bai online errespaldo ekonomiko bat atzetik, ez dakit nondik, baina ez. Baina hortako izen hartu behar da. Hori da. Koliderrak sarea. Proiektu erreferenterik, aurrekaririk, ez dakit, egon da, Hor bai, gai hau Katalunianeko landua zeukaten, zehazki dago entitate bat beraiekin harremanetan jarri Aprofitemel Salimez dauka izena, eta egia esan da asko lagundu igute, beraiek beste nivel baten daude, honen inguruko lege bat adena martxan daukatelako, eta entitateak berak aurrea emana izan da lege hori. Eta gu beraiekin harremanetan jarri ginen ekintza zehazki han landu dutelako, eta orduan beraiek eman dizkigute hainbat gako, bai elikagai bilketa noizin, nolain, eta alde hortatik oso lagungarrik izan dira. Horrez gaine elikagaien kudeak eta iteko nun bildu zegida erabili eta informazio guztiare bai beraiek pasatu igute eta gidan, idazten egea eta gidan bertane bai txertatu dago, beraien referentzia horiek. Eta menua itxita izango da edo egunean bertan jasotzen duzuen lanera bera? Azkenen bilketa izangoa bai barazkik, frutak eta ogiare bai okinde egitan, eta aurre ikusten deun paia bat izatea aukera bat, gero arroza beste baitetik eskuratua edo, bai, moenik ez da oso argi arrozana, baino bai, paia izatea aurre ikuste dugu. Baita ere, legalki ezin dugu hasi haragia biltzen edo ez orduan gure elikagai bilketan mugatu dugu barazkita frutatara. Eta orduan horrekin barazkiak gehi arroza eta Macedonia. Eta jazta. Nik beste galdera bat neukan. Momentu baten aipatu duzue harremantzen eta jarri zeatenean batzun erantzun txarrak edo kuriositatea sortu zaitza erantzun mota izan dute den. Ez da gaiagatik izan. Ez da gaiagatik izan da. Bale, ados. Baina dena ondo, Dena ondo.
aldu dena ondo ez izan, hori ere prozesuan parte. Bale, bueno, nik uste txalo bere bat, eskerrik asko. Nik uste zentzu handia daukala, ez? Batez ere domino efektu bat eduki dezaken proiektu bat izateak, ez? Uste hor indarra handia daula, beraz, eskerrik asko. Eta, bueno, azkeneko aurkezpenen sartuko gea. Hemen dauzkagu gure azken taldekideak. Amaia Leire eta Xier falta zaigu, gaixorik dagoela. Aipatu egon bezala, ez? Pixkat ekonomia zirkularretik sortutako moinarritik datorren zerbaitekin zatozte. Eta nik uste, diala taldetxo bat, hasieratikan bakoitza oso bidez berdinetatik elkartu zeatenak, ez? Baina, elkartu topatu ez zutenak puntu bat, hortikan zerbait batera sortzeko, hasi que zerkin zatozten. Nindoan honekin. Bueno, Leirek aipatu bezala, guk diseinatu dugun ekimena ekoteka da, eta, Amaia eta Leirega eta Xierrekin batera egin dugu ekimen hau. Aipatu bezala, ekonomia zirkularraren inguruan diseinatu izan nahi dugu proiektu hau, eta hasi baino lehen arazoa pixka bat ikertu dugu, analizatu dugu. Eta ikusi duguna da, orainaldian ekonomia lineal batean bizi garela, ohitura dakagula gauzak erosteko, erabiltzeko eta botatzeko. Eta horren ondorioz gero eta hondakin gehiago sortzen ditugu. Eta horrez aparte, produktuak erosten ditugunean, produktu zehatz batzuk konpontzeko ere zailtasunak daudela ikusi dugu. Gainera, jabetzara ohituta gaude, ez dugu pentsatzen aldi baterako produktuak behar ditugunean, norbaiti eskatzea edo beste nolako zerbitzuak erabiltza, baizik eta horiek erostea. Eta ondorioz, alokairu kultura eza dugu, eta hori izan daiteke zerbitzu faltarengatik batetik, baina horretan goaz, eta bestetik ezagutza faltarengatik. Gu proiektu hau egiten zerbitzu berri asko ezagutu ditugu, leheno ezagutzen ez genituenak. Eta gure erronka, etorkizunerako alternatiba berriak sortzea da, ekonomia zirkularraren inguruan, eta jasangarritasun soziala, ekonomikoa eta ingurumenekoa sustatuta. Ekoteka ekonomia zirkularra sustatzen du, baina ere erantzukizun soziala. Eta beti pertsonen arteko partaidetzan eta entitateen arteko partaidetzan pentsatuta. Orduan, hasiera batean pentsatu genuen proiektua, izan zen altzarien eta lantresnen alokairu eta konponketa zerbitzua sortzea. Oso proiektu handia eta zaila. Eta hau zaurgarritasun egoeran dauden pertsonen kolaborazioa dela medio. Orduan, guk hasiera batean pentsatu genuen sistema, izango litzake alokairu sistema alde batetik, alokatzeko bazkide izatea eta horrela komunitate bat sortzea, ze azkenean kontzientzia sostatu nahi dugu, ez? Denok saretu. Eta, peluzerako alokairuko aukera emango litzateke eta produktu bakoitzak izango luke prezio bat zehaztuta. Produktuen egoera ona bermatzeko, bazkide bakoitzarekin akordio bat sinatuko litzake, zehaztasun horiek zehazteko. Eta, zera alokaituko litzateke, alde batetik lan tresnak, egunerokotasunean erabiltzen ditugunak, bakarrik aldi baterako eta oso garestiak izan daitezkeenak, taladroak, alikateak eta abar, eta bestetik altzariak, baina altzari txikiak, jasangarriak eta ekodiseinatuak. Honek esan nahi du, beti funtzionalitatean eta jasangarritasunean pentsatuko dela. Adibidez, altzari desmontableak, gero erraz eramateko etxera.
Eta bestalde, konponketa zerbitzuari dagokienez, zaurgarritasun egoeran dauden pertsonekin egin nahi den proiektua ekintza da, hirugarren sektoreko entitateekin kolaboratuta. Lekua pentsatu genuen aproposena izango zela Donostiako erdigunean, ze azkenean gizartean garrantzia ematen zaion gauzak dira erosotasuna eta gertutasuna. Eta, diseinua da partikularrentzako, ez enpresentzako alokairua. Bale, entzuten da, bai. Proiektuarekin gure ideia diseinatu genuen, baina gero garrantzitsua iruditzen zitzaigun, herritarrek benetan horrelako zerbitzu baten aurrean eukiko zuten prestutasuna ezagutzea, ez? Horretarako galdetegi bat egin genuen eta gure inguruko jendeari pasa genion. Zuei bitartean, hasik eskerrik asko, zen totalean 129 erantzun lortu genitun, eta nahiko emaitza ona iruditu zitzaigun. Hor galdera garrantzitsuena izango zen, ea gauzen alokairu zerbitzu bat faltan botatzen zen Donostin. Eta hor ikusi genuen, 170 baino gehiago baietz esan zula. Orduan, hori nahiko erantzun positiboa iruditu zitzaigun, eta baita aurrera jarraitzeko baliziente bat. Baina, gero kuriosoa da, zen galdetu genunean, zen neurritan egongo zinateke altzariak eta alokatzeko prest, horrez da oso ondo ikusten, baina emaitzak 5 eta 7 baten artean zeuden, ez? Orduan, hor ja pixkat diferentzia ikusten zen. Bale. Gero konponketa zerbitzua planteatzen genuenez, horren inguruan galdetu genuen baita, eta hor ikusi genuen ja emaitzak nahiko positiboagoak ziala, ez? Eta 8-10 baten artean zeudela erantzun gehienak. Gero gure katalogoan, oraintxe Leirek esan duen bezala, gauza ezberdinak alokatzea planteatu genituenez, altzariak, lan erramientak, hasiera batean etxe tresna txikiak, horien inguruan galdetu genuen, eta diferentzia gabe, diferentzia askokin, lan tresnak izango ziren erabilgarriena ikusten dana. Gure proiektu hau, berez ez da guk asmatu dugun zerbait, ez da zerbait oso berritzaia, beste toki batzutan ja egiten den zerbait da, orduan oso interesgarria iruditzen zitzaigun baita beste toki batzutan nola funtzionatzen duen ikusteak. Eta orduan, internet bidez ikerketa bat egin genuen, eta beste batzen artean, Library of Things, Londresen, Biblioteque de les Coses, nera zentu katalano oso txarra da, eta Komatu Library edo Toronto Library aztertu genituen. Horiek dira, gu proposatzen duguna, zehatz-mehatz egiten dutena, ez? Gauza batzuk alokatu eta horietako guztiak gainera konponketa zerbitzua eskaintzen dute. Eta horretan, ikerketa prozesuan egon ginen ikusten, ze katalogo mota daukatez, hori Library of Thingseko katalogoa da, eta gero baita nola funtzionatzen duten, ez? Bazkitea izan bertzea gauzak alokatzeko, ordaindu behar da, gero zerbait hartzen duzun bakoitzan ordaindu behar da, edo urteko kuota bat da, gero ez dakit fisiko edo online egiten den, eta gauza guzti horiek begiratzen egon ginen. Eta hortaz aparte, gero ekonomia kolaboratibo, alokairuen gauzen inguruan, eta Recreat Kult, hemen dagoela eta eskerrik asko etortzagatik. Eta kontsumaren moduloan beraiekin egin genuen elkarrizketa ikusi duzuela. Beraiek ekitaldi artistiko eta kulturalentzako ekonomia zirkularrean lan egiten dute. Gero Janon altzarien alokairuan inguruan lan egiten dutena eta reutilizak ekipo informatikoekin egiten dutena, pixkate aztertzen egon ginen eredu bezala. Baina, internet bidez egin genuen ikerketa hortaz aparte, beraiekin hitz egitea interesgarria iruditu zitzaigun, ez? Benetan ikustea, ze zailtasun, eta beraien esperientzia nolakoa izan zen ikustea. Eta orduan, hainbat erakundeekin harremanetan jarri ginen, eta lehenengoa Emaus izan zen. Emausek, orain dela urte batzuk, 2019-tik 2021 batera, gure proiektuaren oso antzekoa zen zerbait burutu zuen, gauzateka deitzen zana, eta proiektu hori 2021 batean amaitu zen, eta hitz egiten egon ginen beraiekin, gero pixkat gehiago sakonduko dugu, nola funtzionatu zuen, zergatik eratu zen bertan bera, eta bar.
Gero, rekreakulturekin bai hitz egiten egon ginen, beraiek aipatu bezala ekitaldi artistiko eta kulturalentzako materiala akondizionatu, alokatu eta saltzen dute, hola pixkat oso laburtuta, gauza asko egiten dituztelako. Lurlabekin baita, gure Andoni tutorea Lurlabekoa dela, beraiek landa eremuko laborategi digital bat dira, beraiek alokairua egin beharrean, beraiek makina batzuk dituzte, eta jendea ara joan daiteke horiek erabiltzea, ez? Etxean ez ditugun makinak, adibidez, 3D impresora, laser bidez mozteko gauzak, eta bar, ez? Eta, bazkenean ekonomia kolektibo hortan ebai sartuta daudela, eta gero, biblioteka dilesko sesekin, ebai. Horiekin hitz egin genuen, baina, azkenean ez genuen lortu elkarrizketa bat eukitzea, konbertsazio bat eukitzea, ez? Zen azkenean neskak esaten zian. Jo, eske ni bakarrik nago mostradorean, ni bakarrik nago, eta mostradorean nagon bitartean ezin dut zuekin hitz egin, ez? Eta email batzuk gurutzatu genitun baita, eta jo, nire harrigarria egiten zitzaidan, olako proiektu bat, pertsona bat kar batekin funtzionatzea, ez? Eta, batzutan askotan, olako gauzetan dauden medioak, eta bolondresekin funtzionatzen zutela, eta bain telefonoz berarekin bolondres bat zegoen bitartean, eta, ez, askotan medioak eta zegoratan egoten dian ikusteko interesgarria izan zen. Baina, biblioteke dilesko sesekin, beraiek interneten eta medioetan irekizutenean elkarrizketa asko egin zituzten, orduan hortik informazioa hartu genuen bai. Eta, elkarrizketa guzti horietatik, ondorio interesgarriak lortu genituen, adibidez, ideia oso garrantzitsu bat izango zena, ez dela komertziarekiko kompetentzia bat, ez? Askotan olako proiektuak martxan jartzen dianean, ideia hori egoten da, ez? Komertziari mina egingo diezu eta martxan jarri dianean ikusi da ez, ez? Adibidez, Londresen hau dela afinkatuen dagoen tokia, ez? Library of Thingsek ja 12 zentru ezberdin ditu irian, eta hori ikusi da marka batzuk, inkluso gauzak eszedenteak eta donatzen dituztela, zen geho ikusi da, jendeak hori erabili gustoko badu eta benetan behar badu erosten ditula, ez? Orduan, zerbitzu komplementario bat inkluso izan daitekela. Gero, olako proiektu bat ikusteko inbertsio handia behar dela, hasierako diru inbertsio handi bat behar dela, ez? Den askotan gauzak donazio bidez jasotzen dira, baina, katalogo hori osatu behar da, gauzak reakondizionatu behar dira, eta horrek azkenean dirua eskatzen du. Gero, proiektua ekonomikoki independentea izatea oso garrantzitsua dela, hori Emausekoak esan zegoen, zen azkenean Emausek bere gauzateka proiektua martxan jarri zuenean, dena doainek egiten zuten, ez? Bazkide izatea doainek zen, gauzak doainek alokatzen ziren, eta diru publikoarekin funtzionatzen zuten. Subentzia amaitu zenean, proiektua bertan bera geratu zen, etzan ekonomikoki jasangarria, orduan beraiek ideia hortan asko insistitu ziguten, ez? Horrelako gauzak bakarrik behar dira, kuota bitartez edo, baina ekonomikoki independenteak izan behar dira. Gero Emausek esan zegoen, Donostian hurbiltzen zen jendea, ez zala bereziki kontzientzia ekologikoa zeukan jendeak, mota guztietako jendea hurbiltzen zala. Eta, gero bi azken ideia hauetan denek bat egiten zuten, proiektua ezagutzera eramatea zein garrantzitsua den, ez? Eta ni adibidez lehena izan nintzen Emausen gauzateka hori ezagutunean harrituta geratu nintzala. Zen ni Donostiarra naiz eta ez nekin Donostin proiektu hori existitu zanik. Eta, hori, sare sozialak, irratia, telebista eta hori dena erabiltzea oso garrantzitsua dela, baina baita sariak lortzea aukera bat izan daitekela, ez? Azkenean, asko insustutu behar dela, ezagutzera eramateko. Eta gero, horrelako proiektuek etorkizun handia daukatela. Azkenean gure kontsumo eredua gaur egun ez da oso jasangarria, eta lokairua gero eta gehiago ohikoagoa egingo dela, eta azkenean nolako proiektuak gero eta gehiago ikusiko ditugula. Eta gure inkestak pasatzen eta jendearekin hitz egiten eduki genituen elkarrizketak ikusten, ikusi genuen horrelako proiektu bat Donostin martxan jarri baino lehen, igual beharrezkoa izango zela beste akzio batzuk egitea, lehenengo kontzientzia maila pixkat pizteko eta gizartea prestatzeko. Bueno, orduan, zer da egingo deguna gure erronkara iristeko, ezta? Erronka oso handia da, zaila da bidea, eta, Amaiak aipatu bezala, pentsatu dugu, terrenoa prestatu inbar dela pixka bat, kontzientzia mailan,
gizartea sentsibilizatzeko, ezta? Eta, bueno, alde batetik, ekonomia zirkularra eta erantzukidentasun soziala herritarrei gerturatu nahi diegu. Así que Instagrama ireki dugu eta hor publikatzen joango gea lortzen ditugun datuak eta gero esplikatuko duten ekimena. Gonbidatzen zaituztet ekoteka bakarrik ezin zan, así que ekoteka jarraitzera. Eta hor ikusiko dituzue gure publikazioak. Eta bestetik, egingo dugu balio soziala duen hondakinak berreskuratzeko eta berrerabiltzeko tailerra. Deko sozial sotargirekin kolaboratu nahi dugu. Eta, tailerra izango litzake hondakinetatik abiatuta altzari eta material berrerabilgarriak egitea. Osea, batetik, adibidez, altzari egoera txarrean dagoen altzari bat hartzea, desmontatzea eta berri bat egitea, eta prozesuan sortzen dien hondakinekin material primoak egitea. Eta, hau, prozesu hau guztia egingo litzateke zaurgarritasun egoeran dauden pertsonekin, bideratzaile bezala, eta direnak deko sozialen parte hartzen dutenak. Eta iraupena 3 orduka izango litzake, irailaren 27an, 9:00-tik 12:00, eta Lasarten kokatuko litzake. Eta, prozesu guzti honetan zehar ikasi ditugu gauza asko, eta asko pentsatu dugu. Lehenengo, ze zaila dan horrelako proiektu bat diseinatzea. Azkenean oso erronka handia jarri dugu, zehaztu dugu, eta hasiera batean ez duzu pentsatzen zein izango da zure forma juridikoa, edo, informazioa ez dakazunean, ez dakizu ze informazio falta zaizun. Orduan, ikertzen hastezea eta gero konturatzea, ezta? Bestetik, profesional ezberdinak ezagutzeko aukera izan dugu, sektore desberdinekoak, eta hori oso aberasgarria izan da guretzako, eta era berean, proiektu beraiek errepresentatzen dituzten proiektua ezberdinak ezagutzeko aukera izan dugu, eta hori oso aberasgarria izan da. Bukatzeko, orokorrean gure gizartearen eta gure kontsumo modeloaren inguruan hausnartu dugu, eta, azkenean, esan dezakegu, ibilbide guzti hau ez dela izan erraza, baina jakitoria asko ikasi dugula. Bai, asko ikasi dugula. Eta, hau izan da dena, gogoratu gura Instagramea jarraitzea, eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Zoragarri neskak. Publikotik norbaitek ekarpenik edo galderarik baukagu. Ja, hau da azkena. Kako? Bezakin duen da mikrofonoa. Txene, igual lobeto bazpare. Zok erantzuteko. Jakin nahi nuen, ezagutu dituzuen gauzen liburutegi, tanak dia independienteak, autonomoak eta sortzen dira komunitateak, zuen modelo berdinekoak dira, nik askotan bezatzen dut, alako proiektu bat liburutegin sisteman iruditzen zait oso ona, dira udaletxekoak, daude dana saretuta, eta orduan bati falta bazaio liburu bat, beste nonbaitetik ekartzeuge, eta esaten honik ampliazio bat izango zuten liburu kalde baten eta gauzak bestean, igual impresora 3D bakarrik dauka Donosti, Tolosa eta Irun. Baina herri txikitan beti destorniladore elektriko bat, eta ez dakit zer. Hori jakin nahi nuen. Modelo ekonomikoa denena berdina da, edo administrazio txikiak ere daude, Berez guk ezagutu ditugunak, askok subentzioak eta
administrazioak erabatera edo bestera involukratuta daude, baina ez da administrazioaren proiektu bat. Beti fundazio batena edo, eta berez Emausekin hori komentatu genion, ez? Ea ikusten du liburutegiak publikoak dian bezala, gauzen liburutegiak ebai publikoak izateko aukera, eta berak esaten zigun momentuz ez dula aukera hori ikusten. Berak uste dula administrazioa involukratuta egongo dela, baina iniziatiba hori erakunde batena izango dela. Gero bai dakagu Sandraren kasua, bera da Rekreakulten arduraduna, ez dakit zehazki ze izaera dakan Rekreakult, baina badaude iniziatiba asko eta nik uste ebai diversitatea asko dagoela forma juridikoan edo modelo ekonomikoan. Eta, etorkizunera begira, hau eramaten baldin badegu aurrera, aukera izan leike beste entitate batzuekin kolaboratzea eta estentsio bat bezala proposatzea. Beste norbaitek... Bai, mesedez. Nik gai hau, interesatzen zaiz da ikusi dut, kanpun funtzionatzen dula, eta esan, mentzu ez. Eta beti aukit, da refleksio bat gehiago, beti aukit baita sentsazioet Donostin mailan adibidez alkilatzeko da bigarren eskuko den, Donostin daude lauden da bigarren eskuko erropana, ez dakit, oso gutxi. Eta igual iparraldeko herrialdetan da bai dago, ohitura gehiago lako gauza egiteko, eta zein da jaso ez duen feedbacka beste erakuntatik eta beste organizazioetatik eta pertsonekiko, ze jarrera daukela jendiek esan dizuen. Igual die pertsona zaurgarri hauek juteienak diru iturri gutxi dauzketelako, o jendie dago kontzientziauta, o ze feeling daukezu horrein inguruen. Nahi bai ematen bildur pixka, Donostin nolako zerbait instalatu, esatie, no se lleva, Donostin nolako. Depende. Azkenean elkarrizketatu ditugu entitate desberdinak, eta ez dute danak modelo bera jarraitzen. Adibidez, Rekreakulten asko egiten du lan enpresekin, eta enpresak bai dira bere errekurtsaren erabiltzaile. Gero beste batzuetatik atera duguna bai dela, da denetarik hurbildu daitekela horrelako zerbitzu batera. Bai, egia, realitate bat da zaurgarritasun egoeran dauden pertsonak hurbildu daitezkela ekonomikoki errentagarriagoa izan daitekelako, baino bai kontzientatuta dauden beste pertsona asko. Bai, berez gure galderetako bat erakundeak elkarrizketatu genituenak zen, ea ze jende perfil mota hurbiltzen zen. Eta, Emausen adibidea jartzen dut zen, justo Donostin zen, eta justo gure proiektuaren oso antzeko zerbait egin zuten. Eta berak esaten zigun, berez arazoa zala jendeak etzula ezagutzen. Askotan jendea hurbiltzen zala, esan ez, hostia, ez dakit, zeinek esan zian, eta hortik ezagutu dut, baina, ez dakit, muy de boka-boka, eta hori zala beraien arazoa, eta ez jendearen retxazoa, ez? Eta, gero perfilaren artean, esan zegoen hasieran oso gazte gutxi hurbiltzen ziala, gizonezkoak izaten ziala gehiago, baina horri buruz galdetu genionean, ez zegoen esan bereziki ekonomikoki zaurgarriak zian pertsonak edo bereziki kontzientziatuak zian pertsonak ziala, baizik eta oso publiko orokorra hurbiltzen zala. Kalapierekin egon garenean kontaktuan, Kalapiek proiektu bat sustatu nahi du Donostin, bizikletak eta konpontzeko horrela espazio handi bat txominen dokumentu zuten horrekoan. Ordan, eta errenterin ere, omen dagoela horrelako zerbait hori ere existitzen dela. Zorionak, eskerrik asko. Solamente comentar que un proyecto como el que planteáis es difícil aquí, exactamente, pero no imposible. Todo es proponer y es muy importante la colaboración con otros agentes que ya estén concienciados para que haga una suma a que llegue a más gente, porque es cierto que no funcionó en Emaus por X motivos, pero no significa que igual no era el momento y ahora es verdad que hay una predisposición mayor. Yo desde que puse el proyecto en marcha efectivamente hay una disposición mucho mayor a escuchar, a
testar, a participar o a formar parte, y de hecho vas creando esa concienciación en cada uno de los sectores a los que vais dirigidos. La librería de las cosas de Londres es maravillosa y es un modelo de negocio que funciona. Son entidades, efectivamente, en general somos entidades privadas que colaboramos con lo público, que tenemos diferentes formas jurídicas, desde autónomos a constitución de empresas, etcétera, y que al final lo que haces es intentar colaborar desde lo público y con lo público, porque al final haces una labor social, es una labor muy fuerte social, de crecimiento del entorno, de generación de empleo, etcétera. Entonces tiene un componente muy fuerte, muy social, pero que es necesario esa colaboración, es decir, conocernos, visibilizarnos, saber dónde estamos, qué hacemos, porque al final lo que no llega a uno llega al otro, y eso es muy importante, ¿no? A la hora de, no solamente de, pues también de las bicicletas, efectivamente, todos los proyectos que hay, primeramente sería genial que lo conociera toda la ciudadanía, pero ya muchas veces no los conocemos ni los propios agentes que participamos en esa acción, ¿no? Entonces, eso es importante visibilizarlo y compartir la experiencia y ir sumando. Así que eskerrik asko. Zuri. Eskerrik asko. Bueno, mi esker neskak. Uste, badala eredu bat, ez? Hainbeste entzuten egean, ibilbide honetan, ez? Hainbeste izlarikin edo aditukin gabiltzan honetan, ez? Askoren filosofia da aurrera begirako ibilbidek jasangarritasunakiko ikuspegi honetan, bai igual ohitura aldaketa bat, desazkonde batera begira, ez? Eta kontsumo aldaketa batzuk, eta uste, horren eredu izan daitezkela ibilbide hauek. Orduan, bueno, hementxe dauzkagu, plazaratuak, ja lau ideiak, eseke ja arnastu eta askatu, egin dezue, zati gogorrena, eseke, lehenengo zorionak. Nezak hori bai oso emozionantia da, ez? Ikustia ibilbide honetan, da gaine ikuste zaizuela, barrutik atera diala eta ekintzetara bideratuak dijo aztila, ez? Orduan uste hori oso positiboa da. Eta, lehenengo zatiari itxiera emango diogu hemen, hartzen dugu tartetxo bat lasai, bigarren zatira pasatzeko, daukagu 11etako goxo bat presto, rekarri gutela mimo guztiakin, eta bitarte, bigarren zati honetan sartuko gehiago, 11kideekin edo, valorazio hori jasotzea, beta aurreko konkretuago batzutatik, ez? Jaso degula pixkat denona, eta eskerrik asko ere hor denok entzule aktibo horiek izateagatik. Eta hori, orduan pixkanaka hartu lasai zuela bok ere tartetxo bat, hartzeko infusioa, kafea jateko behar deguna. Besteok ere lasai jarri, digestioin. Eta hori, orduan hasiko gea pixkanaka batzuek tartetxo bat hartu zuen artean, komentatu nahi badezu nola eman feedback horiek eta bar. Eta hasiko gea, igual zilegina izango da, aurkeztu dugun orden berdina mantentzia, feedbackak jasotze aldera, eta gero berriro bilduko gea izteko. Eta zartu tartetxo, eskerrik asko dena.
A ber, bai, entzutezak. Ya está, ya iritsi gara bukaerara. Bueno, bai, pixka denbora juntzego, hau ezin dut heldu. Bale, bueno, besterik ez, zorionak denoi. Uste dut merezitako tokira iritsi zeatela, ospatu. Eta, txalotzeko iruditzen zait, ez? Hone iritsi izana, zuen energiakin, bizitu ditugun mugimendu guzti horien barrun, bakoitza gure kontziliazio guztik, eta baina hemen zaudete, eta opa. Eta gaina bat denak adirazi dezute urrengo pausoak zein dian, hor zaudetela, konpromesu horiekin, da, uste ez dagoela hori baino gauza adierazgarriagorik. Besterik gabe, itxiera emateko, bai, publikoan genuzkan ajuntzaizkigu, baina, grabatua geldituko denez ere, eskerrak ematea. Etorri ez dian gazteko lider hoiei ere, besarka bat bidaltzen diago hemendik. Eta, gehien bat izteagatik, ez? Iritsi gara puntu batea, ibilbidea proiektuaren gazteko lider barruko ibilbidean itxierara iristegea, baina ez da itxiera bat, uste ziklo guztik daukatela hasiera eta itxiera, ez? Hau da, lehenengo diamante hori edo, eta baina dator bigarrena, ez? Orduan, usteko horri gogotxu eta ibilbideak jarraitzen dula hor. Gazteko liderrak ibilbidean hito nagusi bat bai bukatzen dugu hemen, baina bai daukagula handik beste hilabete bateko ibilbide txiki bat, ez? Itxiko duguna hor trebatzea tala, dauzkagunako handik gai batzuk lantzeko, eta gero izan hori, ez? Proiektu bezala bale bai, bagoaz, badaukate bisio bat aurrera, baina ni pertsona bezala, ez? Nun nahi ez kokatu eta nora nahi ez iritsi hau bukatzeakoan, ez? Orduan, ibilbide horri ere emango jogu merezidun amaiera, eta besterik ez. Eskerrak ematea denoi, maikidei, zuen denboragatik eta entzute aktibo hortan ondoren elkarbanatzeagatik, gure artene bai, ez? Ze ikusle goxogok gure artekok izatea baino, ez? Azkenean horiek dia ulertza gaituztenako berena, kasu honetan. Eta, ere bidalduko diegunez bideo ere, tutore bezala ibili dian pertsona guztiei, ez? Bereziki, sorgin lorekoak, azkenean, igual ez diala zuzenean gaitu baino horre ondiala, kalapiekoak, lurlabetik andoni, eta, beste guztiak. Eta, hemen tekniko bezala zaubetenak, amaiketako ere ekarri egutenak, eta denoi, ez? Orduan, gonbidapen bat daukagu, eskerrak edo agurra emateko denoko nire etortzea, eta aupaeko liderrak edo zerbait esatea bideoan grabatzeko, hasi que horrekin itxiko dugu, indiritze bat zeizue. Zueke bai, hombre, bai. Baina nire hau txabakarrik ez. Ni hemen, tartea. Bale, orduan zein berdeu. Olatua. Bale, hortik hasiko zate. Bai.